txiki handi baten, baina gero bertan bera joan zen, poliki berantza, eta gero handik irten, eta ondela 12 urte edo, beste toki baten, ez da? Toki txikitxo baten, da Amerikako toki baten, bai? Guretzat nahiko da, badalkauk 115 baskide izango dira, gutxi gora bera, baina bertan mobitzen garenok oso gutxi hau da, ez da? 25 bat izango da, bizkate etortzen direnak. Uste dut, Euskal Etxe guztietan gertatzen dela zerbait antzekoa. Baina gure handako bizkatea zabatzuk gero da esan, ez da? Lehendakaria, deitzen da Luis Najarro, eta lehendakaria dago azkenengo 22 urte handa hori lehendakari berdin eta. Gero hori Luis Najarro Nafarro da, gero daukagu ikaskaria Maripati Goien, emakume honek hori da Naparra da ere bai, lezakagokoa, nolua da? Bai, Donasterekoa. Eta Maripaz hartu datzen da pizkatxo bat, gauza kulturalak, ez da pizkat Euskal Etxearen pizkat bertan egiten den guztia, berak ematen dut, Maripazek.